Euskal Herrian erabiltzen diren erritmoen artean hirugarren bat erakutsiko dizuegu. Fandangoa. Soinu txikiarekin batera, erritmo hau ere oso maiz entzungo zenuen seguru, eta akaso baita dantzatu ere. Gogoratu, panderoa horrela, heldu behar da esku batez. Eta bestearekin, sagar bat eusten ariko bagina bezala, bi kolpe egiten ditugu, panderoaren goikaldean, ta eta pa. Fandangoak lau kolpe ditu, baina, adi, kolpe horiek ezberdinak direlako, aurrena kolpe bat egingo dugu, bera bakarra. Eta tartetxo bat utzita, ondoren beste hiru kolpeak elkarrekin. Fandangoa jotzeko beraz, lehenik, ta, bera bakarri joko dugu, eta ondoren, ta, pa, ta, joko dugu. Begiratu eta entzun. Probatuko aldugu, mantxo-mantxo elkarrekin. Nik bat, bi eta iru kontatuko dut, eta ta kolpearekin hasiko gara, bai? Bat, bi, iru. Egingo dugu azkartxiago, gogoratu, ta, kolpearekin hasita. Bat, bi, iru. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Orain bixiago bai. Bat, bi, iru. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Bikain. Segi saiatzen, gero eta azkarrago baina, azkarregi ez, eh? Gogoratu, musikarekin batera, dantzatu behar dute zure eskuek. Aurki, soinu joleren batekin, fandangoa jotzeko gauza izango zara.